Momentu honetan softwarea mundua jaten ari da. Paradigma hiperkonektatu baterantz goaz, nun informazioa, datuak eta softwarea edozein lekutan egon daiteken. Adibidez, Smart City kontzeptuan edukiko dugu dispositibo asko eta software edozein dispositiboan egon daiteke. Eta orain software autokudeatuta izango da. Zer esan gura dago honek? Softwarea bakarrik erabakiko dutela zer egin eta nola egin, noiz bidali informazioa ez gu lagunduta. Eta paradigma berri honek gure enpresentzako aukera berriak sortzen dauz. Orain arte ezin izan diren garatu produktua garatzeko aukera izango dute, eta orain arte ezin izan diren eskaini zerbitzuak eskaintzeko gai izango dire. Ikusten dozuenez, gure lana ez da batere erreza, hainbeste kode lerro ulertzeko, garatzeko eta mantentzeko. Software genero bat da, software profesionaltasunez egiten dauana. Edozein pertsona software egiteko gai da, baina software ingenerok software profesionala egiten dugu. Zer esan gura da honek? Kalitate handiko software garatzen dugula. Horretarako metodoak eta teknikak erabiltzen dugu. Eta beraz, software hori mantengarria izango da etorkizunean. Hau oso garrantzitsua da, ze software baten bata besteko adina 10-15 urtekoa da, eta urte horietan akatsak zuzendu eta funtzionalitate berriak sartu behar dugu. Hau da software ingenero baten lana, software kalitate handiko software egitea. Software ingenerok kode lerroa erabiltzen dugu softwaren baten tamainoan neurtzeko. Kode lerro bat da prozesatzaileari emoten deutsogun agindu bat. Zenbat eta agindu gehiago, gero eta konplexuago, gero eta handiago eta gero eta zailago garatzeko eta mantentzeko software bat izango da. Software ingenieritzan ikasi genduan lehenengo gauza manteketa lanak oso garrantzitsua direla da. Softwarea baten idazten da, baina askotan mantendu egin behar da. Hasi ginenean software egiten, orain dela 60 urte makinengan pentsatzen genduan, ze azken finean makinak ulertu eta exekutatu egin behar da gure softwarea. Laster konturatu ginen hori ezala nahikoa, beste garatzaileak ere ulertu behar ebela gure kodea. Azken finean eurek mantendu egin behar dute. Software bat ez bada ulertzen, ezin da mantendu, eta beraz ezin da erabili. Horregaitik garrantzi asko dauka, software bat ulergarria izatea, estandarra izatea, danak ulertzeko. Momentu honetan, egunero milioika kode lerrokin harremanetan gaude. Adibidez, astensore baten orain 1,5 milioi kode lerro ditugu. Kotxe baten 15 milioi. Eta horrek mantendu egin behar dira. Ideia bat hartzeko, Googleko zerbitzu guztiak, Gmail, Google Maps, horrek 2 bilioi kode lerro dituzte. Horrek danak inprimatu ezkero, 36 milioi folio izango ziren, eta bata bestearen gainean jarrita 3,6 kilometroko altuera. Beraz, teide antzeko altuera. Badirudi gure profesioa ez dela erakargarria ez gazteentzako eta gutxiago ere emakumeentzako. Gure enpresen lehiakortasuna sustatzeko daukagun erronkarik handiena hori da, emakumeak eta gazteak erakartzea gure software ingenieritza egitera. Software hitza orain dela 60 urte erabili zen lehenengo aldiz, hardware hitzaren kontrako adierazteko. Software dana onartzen dago, edozein gauza egin dezakegu softwaregaz. Ez dauz jarraitzen lege fizikorik, ez da berotzen, ez du pisurik, ez du zainik. Dana onartzen dagoenez, konplexua bihurtzen da oso errez. Askotan, garatu dagoenarentzako ere ulertezina bihurtzen da. Eta horrek arazoak emoten dauz software hori mantentzean. Ezin badugu software ulertu, ezin da software mantendu. Beraz, ezin da funtzionalitate berria sartu, ezin dira akatsak zuzendu. Konplexutasun arazo honek eroan gintuen orain dela 50 urte software ingenieritzaren sortzera. Softwaren kalitatea hobetzeko asmoz, eta azkenengo urtetan ekuidauan bilakaera oso izugarria izan da, eta holan izatea espero da etorkizunean ere.
Eta ildo honetan oso kezkagarria da informatikako fakultateak bezi ari garen joera. Azkenengo 15 urtetan berantza joan da ikasle kopurua, informatikako fakultatean, eta gainera hori nabarmengoa da emakumeen kasuan. Egon dira talde desberdinak hau aztertu dutenak, bai mundu mailan, Europa mailan eta Espainia mailan, eta telebistan eta mediotan gure profesioari buruz emondan imagina ez da izan batere ona. Eta nik esan behar dutzuet, errealitatetik oso urrun dagoela, langabezirik ez dekon profesio batez ari gara, eta garrantzitsuena gure egresatuei jakintza dozein arlotan lan egiteko ahalbidetzen die. Bai autoak egiten, ascensoreak egiten edo aplikazioak egiten sektore desberdinentzako.